Kaixo, ongi etorriak Jarralea Komunikabidearen azalera bideo podcastera. Aurtengoarekin bigarren denboraldia izango dugu. Eta bueno, badakizue saio honetan lantzen dugula eskualdeko egunerokoa, gehien bat bi aldetan, arlo sozialean eta bestetik tokiko erakundeen aldetik gehien bat. Eta, bueno, gaurko gonbidatuak izango dira alde batetik Laudioko alkatea, bertako tokiko erakunde horren egunerokoa eztabaidatzeko eta azaltzeko, eta bestetik izango ditugu Arrankudiaga Soioko trail lasterketaren antolatzaileak, ze horiek ere antolatuko dute erronka berezia, bihar bertan, Ganeko Gorta erronka, eta bueno, eurekin ere mintzatu gara. Orduan, gehiegi luzatu gabe, atsedenaldi txikitsu bat egingo dugu, eta hemen egongo gara Ainizerekin, Laudi hori buruz hitz egiten. Eta esan bezala, hemen daukagu gurekin Ainizen Gaztakaz moduz. Haupa, ondo. Ondo. Ekartzagatik. Bueno, mil esker zuri gonbidapena onartzeagatik, uste dut lehen aipatzen genuen pantallatik kanpo urte mugituak dituzuela Topera gaude, bai. Laudion, eta bueno, artetxoa topatzea honetortzeko, eskertzen da. Zer moduz, prest? Prest. Bueno, eskertzen da preste egotea, ze hasiko gara apur bat goian, ez? Azken egunetan, bueno, badago bolo-bolo kalean, ez? Nolabait Laudion lapurretak gaudela, segurtasunaren pertzepzioa kolokan jartzen dutela herritarrek eurek. Zerbait heldu da udalera? Bai, heldu da. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela zehaztea edo azpimarratzea, kasu honetan, bergogoratzea Laudio herri segurua den. Eta hau ez da diskurso. Planteatzen dugunean Laudio herri segurua dela oinarritzen gara orain arte izandako dato objektiboetan, delinkuentzia tasetan, eta normalean gure herria bataz besteko langa horretan betik egoten da. Horrek ez du esan nahi, herrian gauzak gertatzen ez direnik. Eta kasu honetan, kasu konkreto honetan, lapurreta bolada bat egoten ari da. Ez dela lehenengo aldia, Laudion horrelakoak gertatu dira aurrerago, aurretik, eta orain horrelako kasu batetan gaude. Orduan, niretzako oso ulergarria da, eta normala da, horrelako kasu baten aurrean gure segurtasunaren pertzepzioa aldatzea. Bueno, beldurrak eraginda edo denalakoa. Baina ulertu behar dugu lapurreta bolada batek eta gure segurtasunaren pertzepzioak ere ez duela gure herriaren segurtasuna jokoan jartzen. Jarraitzen du izaten segurua herria. Baina dena den guzti honen aurrean zer gertatzen, ez? Nola erantzuten du instituzio batek. Bueno, kasu honetan, harreman interinstituzional bat egon behar du, dagoeneko martxan dagoeneko aplikatzen da, jada egiten da, eta jarraituko duguna egiten, ulertzen dugulako gure ardura eta gure kezka instituzioetatik hori izan behar duela. Dena den, iruditzen zait oso garrantzitsua bereizketa bat egitea edo hausnarketa bat egitea. Kasu guzti hauetan. Iruditzen zait oso garrantzitsua segurtasunaren gaia mahai gainean jartzea. Oso interesgarria eta oso egokia da. Inkluso kasu konkreto honetan lapurretan moledaz egitea. Baina pentsatzen dut oso garrantzitsua dela ere, jakitea bereizten, eztabaida bat eta kutsu arrazista izan dezaketen komentarioak edo diskurso arrazistak. Hauek, ez eztabaida bera, segurtasunaren inguruko eztabaida. Baizik eta jarrera arrazistek bai dutela ere arrisku bat eta bai direla kaltegarriak gure herriarentzako. Orduan, pentsatzen dut hori ere kontutan hartu behar dugula gai honi heltzen diogunean. Orduan, mezu apur bat da, hori ez, lanean ari zaretela beste erakundeekin momentu honetan. Hori da.
Eta, bueno, beste erakundeak apur bat aterako ditu momentuz, gero itzuliko dira ere. Eztabaida gunetik, eta beste azken asteotan eztabaida sortu duen beste gai bat dago hortik dela lehen aipatu dugu jantoki soziala, ez dena jantoki soziala, ez? Baina, bueno, gutxi gora bera, erretiratuen, San Roque erretiratuen klubean, momentuz garatu nahi duzuen jantoki proiektua, ezta? Bai, bueno, lehen aipatu dizut, zera, hitz egiten egon garenean, ez dela jantoki soziala, baizik eta pertsona nagusientzako jantoki bat. Eta horretan aritu gara, ja ez azken hilabeteetan, baizik eta azken urteetan. Proiektu hau sortzen da aurreko legegintzaldian, aurreko gobernu taldeak nolabait aktibatzen du eta martxan jartzen du. Eta legegintzaldi honetan guk ere berreskuratzen dugun edo mantentzen dugun proiektu bat da. Hau, bueno, pues, gainontzeko urtean zehar batzorde ezberdinetan, batzordeak dira alderdi ezberdinak batzen garen komisioak, ez? Hoietan lantzen da, behin baino gehiagotan, inkesta egiten da, eta esan bezala, bada proiektu bat zeinetan bultzatzailea denboraren arabera, momentuaren arabera, zinegotzi alderdi ezberdin baten zinegotzia ere egon den. Azkenekoak, azkenekoak hartzen lekukotza hori EH Bildu izan da, eta kasu honetan Ludi izan da gure zinegotzia. Eta proiektua ja martxan jartzeko, eman behar genuen lehenengo pausua zen osasun sailburuarek, bueno, osasun arloarekin hitz egin, eta inspekzio bat egin, lekuaren inspekzio bat egin, beraiek azaldu ziguten zeintzu ziren lokalaren beharrak bertan jantoki bate jartzeko, eta horren ondorioz, obra bat egin behar zen. Obra proiektu bat garatu behar genuen. Hori izan da, nahi genuen hobetu, lokala berez hobetu. Komunak, irisgarritasuna, badira gauza batzuk, lokal horrek behar dituenak, behar izan batzuk dituenak. Egia da, hemen beste hausnarketa txiki bat zertatu dezakegu, eta esan nola pentsatzen dugun txiki geratzen den espazio bat dela, eta proiektu handiago batetan bilakatu ahal dela, baina momentuz ez da egingarria. Eta hori egiten den bitartean, pentsatzen dugu ahalik eta baldintzarik onenean egon behar dutela espazio horretan. Bai, ñabardura bat, karo zuen, asmoa izango litzateke egungo ambulatorioa uzten denean ara mugitzea, ez? Gure ametsa edo gure ideia litzateke iruditzen zaigu oso interesgarria eta horretan ezin dugu baieztatu horrela izango denik, baina momentu honetan ari gara lantzen proiektu bat etorkizunean libre geratzen den, behin ambulatoria aldatzen dela, espazio hori bereganatzen dugunean hor proiektu handi bat martxan jartzeko. Hori da egin nahi dugun proposamena. Baina, klaro, hori ezin da izan bihar bertan, denbora bat beharko du, eta bitartean iruditzen zaigu, baldintzarik onenetan egon behar dutela. Gainera, erdigunean dagoen lokal bat da, udalaren lokal bat da, eta ondo datorkigu egokitzea eta hobetzea espazio hori. Eta horren ondorioz, animatzen gara egiten dugu, inbertsio handiagoa eskaintzen diogu, eta proiektu hori TGB baten onartzen da. Eta handik eta aste batzuetara. TGB horietan, alderdi guztiak daude. Kasu honetan ez, eta bozkan EAJ dago. PS ez dago TGB-an. Eta hurrengo asteetan mozio bat aurkezten dute, proiektu guzti honen kontra izan dezakegu. Orduan, harriduraz eta penaz hartzen dugu, baina momentu horretan konkretuan ulertzen dugu ez direla baldintzak nahikoak ematen proiektu horrekin aurrera egiteko. Orduan zer gertatzen da, jubilatuen etxeko asanblada deitzen dute. Asanblada guztietan, horrelako asanbladetan gure zinegotzia joaten da. Arduraduna den zinegotziari joaten da. Hori ohitura da. Eta bertan galdetzen diote, nondik norakoak, proiektuaren nondik norakoak, zelan izango den, azalpen guztiak ematen ditu. Eta horren ondorioz, bozketa bat egiten du. Eta nabarmena da,
aldeko jarrera. Aldeko bozkak irabazten du eta gainera modu nabarmenean. Beraz, azken kapitulua, eta momentu honetan zertan gauden, gobernu taldeak hartu du erabakia eta horrela publiko egin du, ulertzen dugula, naiz eta mozioa errespetatzen dugun, orain arte egindako lanaren ondorioz. Alderdi ezberdinek bultzatu duten lan bat dela ikusita. Inkesta bat egin zela eta horren aldeko jarrera egon zela. Egon dela bosketa bat eta ere horren aldekoa izan dela. Eta proiektua onartua dagoenez, ulertzen dugu, legitimitate nahikoa daukagula horrekin aurrera egiteko. Eta gainera, ilusio handiz, pentsatzen dugulako benetan onuragarria dela eta herriarentzako ona dela, horrekin jarrituko dugu. Azken nabardura bat gai honekin, pertsona nagusientzako proiektu hau ez da bakarrik elikadura aldekoa, bai? Baina bada ere ez, nolabait, bakarrik dagoen jendea nolabait laguntzeko, ez? Hori da. Nahiko integraziorako edo, perspektiba soziala badu. Bermatzen dugu elikadura egoki bat izatea, agian ezin duten hoientzako. Eta aldi berean, hautatua ez den bakardade horretarako tresna bat bezala erabili nahi dugu eta komunitatea indartu eta orduan gure bizitza ere osasuntsuagoa bilakatu ildo horretatik. Elkarrizketa hasi dugu pilpilean dagoen gai batekin eta orain badaukagu beste bat ere tamalez ere nahiko herritarren egunerokoan ere eragiten duena, ez? Eta hori da Renferen edo Renfeko C3 zerbitzuko egoera. Ez dakit gai hau ere heldu den udalera, zelan lantzen ari zareten, zer dakizuen? Heldu da, bai. Egia esan, Renfe eta Adifekin harremana daukagu orain dela ja urte luze. Gure asmoa izan baita hilabete guzti hauetan gure tren geltokia eta gure apeaderoak edo bestelako geltoki horiek dituzten irisgarritasun baldintzak eta segurtasun baldintzak hobetzea. Eta horretan ibili gara beraiekin. Santa Cruzen azken aldian egin dira hobekuntza txiki batzuk, baina gehiago nahi ditugu eta horretan egin gara. Eta egoera honetan, edo harreman honetan, sortu da bestelako gatazka konkreto bat izan dela gure zerbitzuak izan dituen kalteak. Kalte hauen, kalteak edo, oztopoak edo honen inguruan herritar askok egin dutena izan da udalari eskatu, udala erregistratu, udalean erregistratu Renferi adierazi ahal izateko. Gure kasuan, eta gainera ja, harremana bagenuen ez sortua eta oso erreza izan da guretzako, zuzenean trasladatu kexa guztiak eta azalpenak eskatu Renferi. Egia da, Renfe eta Adifen arteko harremana hain estua izan da, zaila dela askotan, nori zer eskatu, Eta kasu honetan, beraiek planteatzen digutena da, obra dela eta Adifek baldintza batzuk jartzen dituela, baldintza murriztatzaile batzuk. Aipatu behar da hori, ez? Basaurin egiten ari direla obra bat tokian, eta horrek dena baldintzatzen du. Zenbatero ateratzen den trena, ibilbidearen iraupena eta ordutegiak. Eta, alarma gorria ere piztuta duen beste gai bat da Maderas de Llodio enpresako egoera. Azken astean bereziki, biziki kritikatu dute langileek erakunde publikoen jarrera eurekiko, bereziki Eusko Jaurlaritzaren jarrera eta Arabako Foru Aldundien jarrera, zer egin du Laudioko udarak lan gatazka honek? Bai, kasu honetan pentsatzen dut eta aukera dudan bakoitzean egiten dut, iruditzen zait oso garrantzitsua lehenengo eta behin fokoa zentratzea langileengan. Eta fokoa zentratzea langileengan esan nahi dut
ulertu behar dugulako, ez daudela 39 edo kasu honetan 35 kaleratzeak borrokatzen, baizik eta ari direlako nire ustez aiaraldearen industria, aiaraldean ditugun lanpostuak eta aiaraldearen etorkizuna defendatzen. Pentsatzen dut historia honetan, beste kapitulo bat dela Maderas de Llodio, eta bertan daudenak piketean egunero kalean, beraiek ez dute aukeratu hor egotea. Ez dute protagonista izan nahi, baina berariei egokitu zaie, eta pentsatzen dut, begirune horiez, horretatik begiratu behar dugula gainontzeko auzokideok, eta pentsatu guztiona dela borroka eta guztiok defendatu behar dugula gure eskualdearen, aiaraldearen etorkizuna. Eta aukera dudan bakoitzean, horra zentratu nahi dut fokoa. Dena den egia da, ere galdera oso interesgarria da, berriz ere, eta instituzioek zer egiten duten kasu honetan, ez? Diputazioa eta Eusko Jaurlaritzaren kasuan, beraiek daukate eskumena, bai industrian eta baita esan dezakegu enplegu politiken harira, ez? Nik uste dut oso garrantzitsua dela oso argi izatea zer nahi dugun. Horrelako bi erakunde handi hauetatik, ez? Eta uste dut oso garrantzitsua dela eskatzea edo exigitzea aiaraldearentzako deslokalizazioa eta desindustrializazioa ekidituko dituzten neurriek. Hori da behar duguna. Eta kasu konkretuan, Maderas de Llodioren kasuan, zer egingo den hori ekiditzen. Eta aldi berean, udalaren egoera zein, ez? Zer egin dezake udalak. Kasu honetan guk ez ditugu eskumenak, ez daukagu industriarako eskumena, baina bai daukagula kezka. Eta guk bai daukagula herritarren babesaren beharra eta gure industria, gure herrian gertatzen den guzti horren ardura eta kezka. Horren puntutik, edo hortik abiatuta, egin behar genuen lehenengo gauza izan zen, komitearekin harremanetan jarri eta lantegiarekin harremanetan jarri. Lantegiarekin harremana lehenengo deian amaitu izan zen, horrela nahi izan zutelako, eta guk nahiko genuke mantendu harreman hori, iruditzen zaigulako oso garrantzitsua eta benetan jarrera arduratsua iruditzen zaigulako mantentzea harreman hori, baina ezinezkoa bada bere horretan geratu behar den ibilbide bat da, ez? Baina bestetik daukagu komitea, eta komitearekin oso argi azaldu genien bi helburu izango genituela beraiekin. Alde batetik, zaintza. Gure herritarrak dira, kalean daude, ez da erreza, bakoitzak etxean badu bere egoera pertsonala eta berez piketa batetan egotea edo kalean egotea gogorra da, eta nahi dugu sentitzea udala bide lagun eta aldugun horretan beraien ondoan gaudela. Eta bestetik, proposatu genien gu ere izan algarela dugun entitatea dela eta bozgorailu. Bai, orain adibidez zuk galdetzen didasunean, ez? Komunikabideek horrelako galderak egiten dizkigutenean, beraien mezua adierazten, eta baita alditugun ate guztiak jotzen, adibidez, industriarena, edo behar diren guztiak. De hecho, zoritzarrez, baina ikasiak ditugu, zeintzuk ate jo, ikasi ditugu ate horietara jotzen, ikasi dugu, eta ez da lehenengo aldia egiten duguna, eta behar den guztietan egingo dugu. Eta, beste erakunde batekin ere harremana duen gaia da kultura etxean. Ematen zuen irekitzear zegoela, ez? Bai. Baina, orain zein da egoera zehazki? Bai, kultura etxea martxan jartzeko, bi ibilbide edo bi lan esparru martxan daude eta biak paraleloan doaz. Alde batetik da obra, eta obra hori nola bukatzen den, ez? Eta bestetik, badago lantalde bat, kultur kontseilutik sortzen den lantalde bat, hori nola kudeatu ez, nola osatu, nola beteko dugun eta nola aktibatuko dugun,
pentsatzen eta aztertzen eta antolatzen ari dena. Orduan, batak bestea nolabait baldintzatzen du, obra amaituta dago, eta denok ikusi dugu nola obra amaitu den, baina orain gertatzen zaigu, edo geratzen zaiguna da, hitzarmena sinatzea. Hitzarmena diputazioa eta udaletxearen artean sinatzen da, eta dokumento horrekin nolabait udalak jasotzen du espazio hori. Eta bere erabilera nolabait horretarako eskubidean jasotzen du. Orduan oso garrantzitsua da Eskubideak eta ardura. Bai, hori da, eskubideak eta ardurak, hori da. Eta hori oso garrantzitsua da ondo zehaztea. Are gehiago, eta horra gure kezka, eta horregatik, pues ez daukagu argi noiz izango den hasiera data, egia da hitzarmena oraindik ez dagoela sinatuta, baina akats batzuk agertu dira obra amaitu ondoren, pentsatzen dugunak, badira akats ezberdinak dira, batzuk ez dira garrantzitsuak, edozein obretan gertatu daitezken akatsak dira, baina beste batzuekin kezkatuta gaude eta nahi dugu ikusi zer ibilbide hartzen den, zeinek konpontzen duen, segurtasuna izan behar dugu hitzarmen hori sinatzen dugunean, akats horien kontura. Denok ezagutzen dugu kasinoan, hasiera-hasieratik ezetasunak izan ditugu eta oraindik konpondu gabe ditugu. Orduan, ez dugu egoera hori errepikatu nahi, eta, egia da, ari ginen pentsatzen sartuko ginela edo behar genuela izango genuela buruan inaugurazioa, ez da horrela izan, baina dena den jarraitzen du beste bigarren bide horrek jarraitzen du lanean, eta beraien lanaren izaeraz agian bi kontzeptu edo bi ideia nagusi azaldu daitezke. Talde batetik da, ordura arte zauden eragile guztiek lekua izango dutela berriz ara montatzeko, ez bada beste leku bat kreatu dutela, baina beti ere eskaini behar zaie bertan izateko espazio bat. Eta bestetik, izaera sortzaile eta kultura sortzaile ideia horrekin, bestelako kulturari dagozkion bestelako eremu batzuetan jarduten duten pertsona elkarteei ere, gonbito eskainiko zaie bertan parte hartzeko. Eta galdera hau badapur bat kafezaleentzat, baina azkenengo udal osoko bilkuran egon zen eztabaida luze bat, jaien inguruan, alderdikeria, eta okertz banabil, eztabaidaren iturburua izan zen EH Bilduk pankarta bat jarri izana jaietan. Zer esan behar duzue horri buruz, edo nola azalduko zenukete eztabaida horretan? Nire irakurketa zen. Pentsatzen dute edo nik egiten dudan interpretazioa da mozio horretan planteatzen zigutena zela alderdiek, gainontzeko alderdiek. Egiten zuten hausnarketa zen jaietan, zalantzan jartzen zuten jaietan, edo jaiak izan alziren aldarrikapenerako espazio bat, eta hori nolabait lotzen zuten EH Bilduk askatasuna izea lelopean jarritako pankarta batekin. Horren kontura bi idei, alde batetik EH Bilduk adierazpen askatasuna errespetatzen du eta bermatuko dugu. Pentsatzen dugu ezin duela inork erabaki noiz bai eta noiz ez aldarrikatu alden. Eta horren ondorioz edo aipatu, metik aurrera EH Bilduk erabakiko duela noiz aldarrikatu. Eta gure herriari dagokion ordenantza aplikatuz, jarriko ditugula behar ditugun pakau. Eta EAJak ere kritikatu du jaiak baloratzeko orduan, erabili izana udalak berak sustututako inkesta bat, eta inkesta hori jende gutxik bete zuela. Ez dakite nola baloratzen duzu ere kritika hori. Bai, egia da, nik horren aurreran
Bueno, zalantza bat sortzen zait. Ez daukat oso argi zer den kritika. Galdetzea, udalak galdetzea, edo herritarrek ez erantzun, edo herritar askok ez erantzutea. Ez daukat argi. Azken finean, pentsatu udalak jaien ostean beti egiten duela balorazio bat. Hori urtero egiten da. Eta orain arte inoiz ez dela galdetu. Orduan, guatera, egia da, lehenengoz, balorazio hori egiterakoan lehenengo galdetu dugula. Eta galdetzean, eman ditugunean emaitzak, esan dugu 23 pertsonek hau esan dute. Orduan, pentsatzen dut, aberasgarriagoa dela, naiz eta 23 erantzun izan. Erantzun bat ere, gabe, balorazio bat ematea baino. Hori, irakurketa bezala, edo interpretazio bezala. Egia da, honen aurrean, inondik inora dugula izkutatu, 23 pertsona izan direla bakarrik planteatzen dutenak edo egin dutenak inkesta. Bai, egia da, barne hausnarketa bat egiten dugula eta pentsatzen dugula, oso inkesta edo oso galdetegi sakona izan dela, gainera garatzekoa, galdera pila bat egiten zirela, gauza praktikamente denaren inguruan galdetzen zela, eta gian, por supuesto, hurrengo urtean egingo dugula berriz, baina saiatuko gara erakargarriagoa egiten inkesta hori. Eta, listo, horrekin pentsatu dut, hemendik atera behar dena da, positiboa dela galdetzea, eta saiatuko garela jende gehiagori heltzen. Eta Omniak beraldetik salatu du udal gobernu talde honek eta aurrekoak ere ez dutela hizkuntza eskubideak ez dutela bermatu udal zerbitzu batzuetan. Bai, pentsatzen dut ere, agian horrela esan da, lar orokorra dela eta zehaztapen handiagoak behar dituen ideia bat dela, gehiago azaldu beharrekoa. Agente ordeen lanpostuei dagokion gai bat da. Zentratzen duzu gehien bat, udaltzaingoan. Udaltzaingoan, lanpostu konkreto batetan. Lanpostu horietan, EH Bildu aurreko alkatetzan zegoela, hau da, Natxoren garaian, hirugarren hizkuntza eskakizuna ezartzen die lanpostu horiei. Eta gero, hurrengo legegintzaldian, EAJaren garaian, bigarrenera jaisten ditu. Eta ja behin bigarrenera jaitzita, ateratzen ditu lanpostu eskaintza hori egiten du. Hoiek judizializatu egiten dira. Hain zuzen, ez dutelako hizkuntz eskakizuna errespetatzen, dagokiona. Eta ebazpena, nola ez? Bigarren hizkuntz eskakizun horren kontrakoa da, eta bien bitartean zer gertatzen da, legegintzaldia aldatzen da. Eta guk sartzen garela. Baina sartzen gara prozesu batetan zeinetan oraindik judizializatuta dagoen. Orduan, gu momentu honetan epaitegiaren menpe gaude eta itxaron behar dugu epaitegiak zer esaten duen hori aplikatzeko. Orduan, zer egingo dugun? Epaitegiak esaten dugunean. Baina noiz egingo dugu? Epaitegiak esaten dugunean. Eta bitartean, ezin dugu zer egin, errespetatu behar dugulako bide judizial hau. Orduan, esatea guk ez dugula babesten, ez dakiten, hori, ez dira beltzikle, pizkate luzatzea edo argudio lar luzatzea. Eta azkenengo galdera, nola doa Abasto plazako ostalaritza zerbitzuaren deialdia egin duten? Bai. Ez dakite norbaitek eman duen izena? Ez. Azaltzen dizut. Bai, egia da, Abastos plazaren birgaitzea handiagoa da, gauza gehiago suposatzen ditu, baina kasu konkretuan ostalaritza lokal bat aurre ikusten du, eta horretarako lizitazio bat prestatu behar da. Lizitazio hori prestatzerakoan idei bat genuen oso argi, eta zela espazio horren filosofia edo filosofiak bat egin behar duela Abastos
plaza horrekin. Ezin duela ahaztu non dagoen kokatuta eta batean zertarako den, zer bultzatu behar duen. Zentzu horretan, pues, planteatzen dugu filosofia hori errespetatzeko, baldintza batzuk, puntu batzuk esartzen dira. Adibidez, Abastos plazaren ordutegia errespetatzea, edo komertzio lekuko produktua erabiltzea, pues, pixkat lantzea eta goraipatzea pixkat, daukagun produktu hori. Eta, estrategia bezala edo, planteatzen dugu ere, aldi berean, gure helburua bada, estrategia hau bada helburu duena, proiektua errotzea eta proiektua estabilitate bat izatea, proiektuak berak, eta horretarako planteamendu bat egiten dugu. Dala, orain zerotik hasi den eraiki den espazio berri bat da, espazioa dago, baina hornitu behar da. Orduan planteatzen duguna da, edo lehenengo pauso honetan proposatu duguna da, hornitzea etorri behar den pertsona horrek, baina guk guzti hori amortizatzeko denbora emango duen. Zergatik, helburua delako hori, zuk inbertze bat egin, baina guk ematen dizugu denbora. Nolabait lotzea proiektua tokira. Errotze aldera. Iruditu zitzaigun, ausartak izan behar ginela zentzu horretan, jakinda, igual ez zela ateratzen, eta horrela ez balitz, udalak asumitu beharko lukeela hornidura, eta bestelako baldintzak apurtxoak mugitzea, ez? Eta asumitu genuen hori gertatzeko arriskua, eta lehenengo saiakeran desierto geratu da, eta orain laster, aterako dugu bigarren lizitazioa moldatua zentzu horretan. Filosofia berdinarekin, hori ez dugu aldatu nahi, baina pizkatera kargarriagoa bilakatuz. Beato, Ainhoa, mila esker, gurekin egoteagatik, pilpilian dauden gai horiek lantzeagatik, eta, tartetxo bat egiteagatik agendan guretzat. Eta orain, beste gai arinagora joko dugu, arranko diagazoio traileko antolatzaileekin mintzatu ginen atzo, gaur ezinezkoa zuten ona etortzea. Orduan, eurekin izandako solasaldia eskainiko dizuegu jarraia.